Kaixo, gravitazio eremuarekin aurrera jarraitzeko energia mekanikoari buruz egingo dugu hitz, baina hori baino lehenago egingo dugu laburpentxo txiki bat. Eremuan sortzen den interakzioa izango da erakarpen indar gravitatorio hori Newtonetan neurtuko duguna. Eremuaren ezaugarri garrantzitsua lehenengoa izango da intentsitatea, masa bakoitzeko, masa unitateko eragin dezakeen erakarpen indarra. Gogoratu, masa batek sortutako eremuari buruz ari garela, masa handi horrek sortutakoa. Pisua izango da masa bide intentsitate hori. Lanaren kontzeptua erabilita lanak ekartzen du aldaketa bat energian, eta hortik ateratzen dugu zein den energia potentziala, Julioetan neurtzen dugula, eta eremuaren bigarren ezaugarri garrantzitsua izango da potentziala. Potentziala Julio kilogramotan neurtuko dugu, eta guztietan ikusten dugu eremuaren ezaugarri guztietan elementu berdinak agertzen dira. Konstantea, sortzen duenaren masa, eta zein puntutan gauden. Konstantea, sortzen duenaren masa, eta zein puntutan gauden. Eta gero, hortik etortzen diren masa guztiek edukiko dituzte beraien interakzioak, beraien energia potentzialak edo tanadalakoa. Hau da potentzial diferentzia, amaierakoaken hasierakoa. Ez eduki beldurrik, matematika besterik ez da, potentziala negatiboa bada, negatiboa hemen, minus, eta beste negatiboa bat askotan nahaztatu egiten zarete. Matematika patxadaz egin, eta ez dituzue akatsak egingo. Eta gainezarmenaren printzipioa, hau bai, gogoratu behar dugula, selektibitatean ariketa askotan eskatzen digute puntu batean sortzen den intentsitatea, edo indar gravitatorio hori, edo zein den puntu horretan potentziala, egin behar den gauza bakarra da, bakoitzak sortutakoa puntu horretan batu. Listo, batuketak vektorialak dira. Hori ekin behar duzue. Ondo, energia mekanikoa, energia zinetikoa gehi energia potentziala da. Ariketa askotan, galdetuko digute zein den satelite bateko ikiko duen energia puntu batean, edo zein abiaduratan helduko den lurrazalera 300 kilometrotara abiadura batean pasatzen bada, ariketa guzti horiek beti egiten dira energia mekanikoaren kontserbazioaren printzipioa erabilita. Energia mekanikoaren kontserbazioa, bai? Eremu kontserbakorra da. Horrek esan nahi du, energia mekanikoa konstante izango dela. Orduan, A puntu batetik beste puntu batera baldin badoa, arazorik gabe jarri dezakegu. Energia mekanikoa A puntuan eta energia mekanikoa B puntuan berdinak direla. Eta puntu bakoitzean dagokion datu sorta sartu behar dugu. Hau da, energia mekanikoa. Hau, ondo ikasi. Energia zinetikoa eta energia potentziala. Negatibo batekin. Ados? Orduan, ariketak egiten ditugunean, irakurri ondo zer esaten diguten, eta pentsatu energia mekanikoa kontserbatu egiten dela. Hortaz, puntu batean gertatzen dana, baldin badakigu bestean gertatzen dana, kalkulatu dezakegu. Energia mekanikoa kontserbatuko da. Eremu gravitatoria, eremu kontserbakorra delako. Ez ahaztu hori mesedez. Venga!